Belaunan gainean eskuek elkarrekin jolasten, sentipenaren zirrara goxoa elkarri adierazten. Belaunan gainean eskuek elkarrekin jolasten, sentipenaren zirrara goxoa elkarri adierazten. Bai, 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 begiek hitz egitean, zein goxoa den kafean, barrako taburetean. Buenaitzoi, gozozo! Zuretzat zurean niretzat dena goxo ta eder, zerpena ezin delako bizi garairik onen adibider. Nirea zuretzat zurean niretzat dena goxo ta eder, zerpena ezin delako bizi garairik onen adibider. Bai, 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 begiek hitz egitean, zein goxoa den kafean, barrako taburetean. Bai, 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 begiek hitz egitean, zein goxoa den kafean, barrako taburetean.
Alzate video, yep. Baserri bizi moduak baditu kandiolatzak, aurreratu nahiak beti sortzen ditu esperantzak. Deiape moderno hoiek omen dira aberatsak, lehengo antzik ez daukate ikuiluak da baratzak. Iepa, aire! Ez kalitatez bajatu emaitza bai ugaria, hori da aurrerapenak egin duen miraria. Nolabait sortu biharra, soldata edo saria, plastiko bihurtu zaigu eguneko janaria. Baixe, yep! Gauz batzuetan kontrolak ari zaizkigu gainditzen, orain ez leike hasi etxean bildots bat hiltzen. Gertuko amistadea zaila daukagu zerbitzen, norbere gauzakin ere ez degulako agintzen. Buenitzen, aide! Gaur egun zentru hoietan aukera bada jarria, auskalo nolakoa eta nondi duten ekarria. Erropan ordaintzen bada kalitateen neurria, bide beretik jartzea komeni da baserria.